Ondo da, zenbaki osoen arteko eragiketekin jarraituz, biderketak eta zatiketak aztertuko ditugu tutorial honetan. Biderketak eta zatiketak egiteko, bergogoratu behar ditugu zeinuen erregelak. Bai? Zeinuen erregelak ondoko zioten. Zenbaki positibo bat, bider edo zati, berdina da biderketarako, zein zatiketarako. Bider zati orduan, zenbaki positibo bat, beti zenbaki positibo bat da, emaitza bai. Negatibo bat, bider zati negatibo bat, ere zenbaki positibo bat da emaitza. Negatibo bat, bider zati positibo bat, emaitza negatibo daukagu. Eta positibo, bider zati negatibo, emaitza negatibo ere. Laburbilduz, biak berdina direnean zenbakiak bai positibo, bider positibo ematen du, negatibo, bider negatibo ere positibo ematen du, eta bata positibo eta bestea negatibo denean, emaitza negatiboa da. Orduan, hau gogoratuta, biderketak egiteko, aplikatu behar ditugu ikurren erregelak, zeinuen erregelak, eta honekin batziko ditugu ariketa guztiak. Adibidez, A. 3 bider minus bi. 3 positiboa da. Ikurrik ez dagoenean bere aurrean, badakigu, suposatzen dugula beti, positiboa dela. Beraz, 3 bider minus bi da, plus bider minus, ezberdina direnez, emaitza negatibo. Eta 3 bider bi 6 denez, emaitza minus 6. Beste bat ikusiko dugu. Kasu honetan, minus bi, bider minus bos. Bi ikurrak negatibo direnean, emaitza positiboa dela badakigu, orduan bi bider bos 10 denez, eta positibo izan behar denez, 10 positibo, plus 10 hori, ez da zertan jarri behar, ikurrik ez daukanean zenbakiak aurrean positiboa baita. C. Minus 8 zati plus bi. Kasu honetan zatiketa daukagu. Zenbaki negatibo bat, zati zenbaki positibo bat, emaitza negatibo. Beraz, 8 zati bi, 4, baina negatiboan, minus 4. D. Beste zatiketa bat. Minus 10 zati minus bos. Negatibo zati negatibo, bi ikurra berdina direnean, emaitza positibo. 10 zati bos, osea 10 zati bos, bi denez, bi positibo. Eta azkenengo bat. Kasu honetan, zatiketa bat eta biderketa daukagu. Bi eragiketa dauzkagu. Adibide honetan. Orduan, eragiketak egingo ditugu, honelako kasuetan, ezkerretik eskumara. Bai, lehenengo zatiketa egingo dugu, eta ondoren geratzen zaigunaren biderketa. Bale, bider minus bos. Orduan, guazen apurka. Minus 10 zati minus bos. Bai, minus zati minus plus, beraz, 10 zati bos plus bi. Eta minus bos, bider minus bos, hor jartzen dugu hurrengo pausoan egiteko. Orduan, orain, bi bider minus bos, plus bider minus, bider bos 10 denez, minus 10 da emaitza. Bueno, hauze da egin behar duguna, baina adibide gehiago jarriko ditut, bai, zeinuen erregelak aplikatzea besterik ez da. Bale, demagun, daukagula. Minus bos, bider, plus zazpi, bider, minus bi. Bai, hemen ere, bi biderketa ditugu, eta ezkerretik eskumara egingo ditugu eragiketak. Lehenengo eragiketa, minus bos, bider zazpi, minus bider plus, minus, beraz, bos bider zazpi, 35 denez, minus 35. Eta bider minus bi, orain egingo dugu. Ordan, kasu honetan minus 35 ja, bider minus bi, minus bider minus plus da, 35 bider bi, 70 denez, plus 70. B, beste bat. Hemen, biderketa eta zatiketa daukagu, eta kortxete batzuk agertzen zaizkigu. Kortxeteak agertzen direnean, badakigu ere, beti lehenengo kortxete barruko eragiketa egin behar dela, hurrengo eragiketa egin baino lehen. Beraz, biderketa egin beharko dugu lehenengo, zatiketa egin baino lehen. Bai? Aurrekoarekin kointziditzen du ezkerretik eskubira egitea bezala dela, kasu honetan. Guazen apurka orduan. 6 bider minus lau, plus bider minus, 6 bider lau 24 denez, minus 24. Eta orain, minus 24 jarri ostean, zati minus 3, bigarren eragiketa egin beharko dugu. Minus zati minus, plus denez, 24 zati 3 sortzi, plus sortzi beraz. Hurrengo bat. C. Kasu honetan, zatiketa eta biderketa bat daukagu. Baina, kortxeteak agertzen zaizkigu biderketan. Beraz,
ezin dugu zatiketa hau egin kortxete barruko eragiketa egin arte. Orduan, -52 zati hori utziko dugu bigarren eragiketan egiteko. Eta egingo dugu biderketa lehenengo. Orduan, -52 zati jartzen dugu eta eragiketa egiten dugu. 7 bider -3 plus zati minus eta 7 bider 3 21 denez, -21. Eta orain bai, -52 zati -21 egin dezakegu minus zati minus positiboa denez, 52 zati 21 bi denez, plus bi. Eta azkenengo bat. Kasu honetan, biderketa, zatiketa eta biderketa bat daukagu, bai? Baina, kortxeteak ere agertzen zaizkigu hemen, eta baita ere hemen. Orduan, zatiketa hau egin baino lehen, kortxeten arteko biderketa hau egin barko dut, eta kortxeten arteko beste biderketa hau ere bai. Orduan, lehendabizi kortxete hauen arteko eragiketa hau egin eskero, 24 bider minus bi, plus bider minus, 24 bider bi 48, beraz minus 48, zatiketa jarriko dut, eta beste eragiketa hau ere egingo dut. -12 bider minus bi, minus bider minus, plus 12 bider bi 24, plus 24. Eta orain bai, orain, zatiketa hau egin dezaket. -48 zati plus 24, minus zati plus, minus. Eta 48 zati 24, bi denez, emaitza minus bi. Bueno, hau izan da guztia. Orduan, hau praktikatzeko, besterik gabe, kuadernoan kopiatu zeinuen erregelak, bai? Eta zuzenean, ariketa hauek egitea nahiko nuke, bai? Hemen dituzuen ariketa hauek kuadernoan egitea. Hau izan da guztia.